Gaur hemen bildu gara prentsaurrekoan udala eta herriko merkatariak. Martxan jarri berri dugun kanpaina baten berri emateko. Hirurako herria asko hazi da azken urteotan. Hainbat datutan eta herrian bertan ere ikusi daitekeen moduan. Hirurak badu merkataritza sare bat, baina hirura asko hazi den arren, sare horrek ez du izan hirurak izan duen hazkunde bera. Guk, udal gisa, gure herriko merkataritza sustatu nahi dugu. Hirura kolorez jantzi nahi dugu. Kolorez beteriko herria herri bizia baita. Garrantzitsua eta oso aberasgarria iruditzen zaigu hirurarrek zerbitzu egokiak eskura izatea. Eta horretan hainbat saltoki, taberna, jatetxe eta abar ditugu lanean. Horiei lagundu behar diegu herria kolorez jazten. Herriko ekonomia eta komertzioa sustatzeko asmoz, udala kanpaina bat jarri du martxan merkatariekin elkarlanean. Alde batetik, komertzioetan kontsumitzen dutenen artean erosketa txartel batzuk zozketatuko dira. Eta bestetik, menorkara bidai bat zozketatuko da. Horrela, hirurarrek hiruran kontsumitzea bultzatu nahi dugu norberaren erosotasunari mesede eginez. Aipatutako kanpaina hau ekainak 3an jarriko da martxan. Eta ekainak 22 eta 23an zozketatuko dira aipatutako txartelak eta menorkarako bidaia. Erosketa txartelak 3 izango dira komertzio bakoitzeko, eta menorkarako bidaia San Juan suarekin batera zozketatuko da erosle guztien artean. Sarea sustatzeko trena martxan jarri badugu ere, hasi dugun bidea ez da ekainan amaitzen. Hirurarrok merkataritza sustatu behar dugu, eta herriko saltokiei, tabernei eta merkataritza sarea osatzen duten guztiei laguntza eman. Ahaztu gabe gainera, gure mesederako izango dela.